urtarrilak 8 larunbata gaur zita garrantzitsua herrietan bakizu. Baina gaurko egunez 1980ko urtarrilaren 8an Ana Teresa Berroeta 19 urteko gaztearen gorpua aurkitu zuten Loiun. Bortxatu eta labankadaka hil zuten. Hiltzaileak Batallon Basko Espainol eskuin muturreko kideak izan ziren, hedabideetan aldarrikatu zutenez. 80ko hamarkadan Euskal Herrian egin zituzten bahiketa eta bortxaketa ugarietan lehena izan zen. Ez da inoiz inor epaitua izan krimen honengatik. Batallon Basko Espainol, Espainiako zerbitzu sekretuek gerra zikinerako 1975tik 1982ra erabili zuten izenetako bat da. Talde hauek gutxienez 70 pertsona hil zituzten Euskadin tarte horretan.